Ja, piztuta dago, bai. Kaixo guztioi, ongi etorri, jakin-mina 2016-2017 ziurtagiri banaketa ekitaldira. Lehenik eta behin, eskerrak Aldun Nagusiari, Mikel Olano jaunari, Gipuzkoarren etxean gudanok hartzeagatik. Aipatu ikasturte honetan 16 ikastetxek hartu duzuela parte Gipuzkoako jakin-minako 3 zikloetan. 2 ziklo Donostian izan dira, dakizun bezala, eta 3. Arrasaten. Zikloietan 16 ikastetxek hartu dute parte. Eta 75 ikaslek hartuko dituzue ziurtagiriak gaur. Lehenik, Jesus Ugalde, Jakiundeko presidenteak, aurkeztuko du gaurko ekitaldia. Eta ondoren, Mikel Olanon Aldun Nagusiak etorkizuna eraikiz izeneko hitzaldia eskainiko digu. Hitzaldia eta gero ziurtagiria jasoko duzue Aldun Nagusiaren eskutik. Lehenik, Jesus Ugalde jauna, Jakiundeko lehendakaria. Bueno, eskerrik asko txalagatik, ondiken ez da izu zein guduan, baina aldiz aurretik jasotzea beti eskertu iten da, konfiantza puntu hau batez be. Nere lana gaur zen, hitzaldi zeuze moduko bat egitea, eta hemen naukan, nire apunteak eta bar, baina ikusi nuenean benetako lana zein zen, eta benetako lana da alegia diputatu nagusia zuei aurkeztea, haren kurrikuluna hartu nuenean, hau da haren kurrikuluna laburtua. Beraz, konturatu naiz denetarako astirik ez dagoela. Orduan nire hitz aspertua apartu utziko dut, ez zaitut ez beraz aspertuko horrekin, eta zuzenean ekingo diot diputatu nagusire garko isleariari aurkezpena egiten. Bueno, deno dakizute diputatu nagusia dela Gipuzkoakoa, izena Mikel Olano, bigarren abizena Arrese da, jakin dezazuen. Eta 1975 jaioa da. Zeinek hartuko lituzke urte horiek, 55 urte beraz. 52, bai, efectivamente, kalkulak ondo inditut. Bai, ikainain bian ikustu. Bueno, alako islari bat aurkeztea diputatu nagusia, bere etxean gainera beti dauka arrisku handiak. Alegia, aurkezpena formalik egiten baldin badut, gehatuko zaete denok, bueno, zer da, txepel xamarrez, eta egiten baldin badu gertu egikoa, orduan errespetu falta horrelako zerbait nabaritzen zaio. Nik espero du bigarren hortan ez erortzea, eta diputatu nagusiari zor zaion errespetu egitea aurkezpen hau. Hala eta guztiz ere, ezan nahi dizuet diputatu nagusia zuek bezalaxe, oraindik ere, naiz eta 52 urte izan ikasle dela. Ikasten ari da. Bere kurrikuluan jartzen du filosofian dela lizentziatua, filosofia karrera egin du. Baina orain, doktoretza tesia prestatzen ari da. Nahiko nuke zertaz, jakin zertaz den. Interesanti izango baita. Bueno, karrera politikoa oso, nik uste dut, arrakastatxua eta luzea egin du gure diputatu nagusiak, eta olako hito importanteak gero dira, Gipuzkoako buru batzarreko burukidea izan zela, 30 urtetin hasita, 1986an, gero 4 urte beranduago Euskadi buru batzarreko ez Gipuzkoako, ez eta Euskadiko ardura hori hartu zuen, eta 42 urtekin, 2007an, Gipuzkoako diputatu nagusia izan zen 4 urtez. Ondoren, batzarkidea Gipuzkoako batzar nagusietan, hau da, Gipuzkoako parlamentoa. Nointxe berak izango izua zein den Gipuzkoako egitura politikoa, eta berak izan zenan batzarkide bozera mailea. Eta 4 urtez ere, bai, 2011-etik 2015-era, eta 2015-ean berriz hartu zuen diputatu nagusiaren kargua. Bueno, hortik aparte, baditu beste hainbat lan, hori gutxi espalitz, jakintzazue, gure diputatu nagusia Donostia International Physics Centerko fundazioko patronatua dela. Filosofia baita, baina itxura denez fizikarekiko grina ere badu.
Hortik aparte ere, Zientzia, Teknologia eta Berrikuntzarako Euskal Kontseiluko kidea, Zientzia, Teknologia, Berrikuntza, filosofo bat hor. Interesante, ez da? Bueno, Baiona Donostia Euskal Eurohiria Garapenerako Mugazgindiko Agentziako Batzar Orokorreko titularra. Beste hainbat enpresetako hemen Carpen Private Equity elkarte anonimoa, Ethic and Berry Technologies Innovation Centers, kooperatiba dela. Hortik aparte ere bai jakintza zuen, ez bakarrik zientzia lapurutan baizik eta zientzia espezializatu batean biozientzietan ere interes handia duela, eta beraz orduan Gipuzkoako Biozientzia Fundazioko patronatuko berezko kidea baita. Gipuzkoako Zientzia eta Teknologia Parkeko akziodunen batzar orokorreko kidea. Biodonostia Osasun Ikerketa Institutoko batzar orokorreko kidea, eta abar. Esan dizuet kurrikuluna ez dela hola hemen batean bukatzen. Bueno, orduan, hau da, gutxi gora bera, behera gora baino gehiago, askoz gehiago badaukat hemen esateko, gure eta baita zuen ere gaurko islaria. Markel Olano diputatu nagusia, eta honi mesedez bai behorrek medezu duela txalo. Bueno, egun on guztioi, lehenik eta baina ongi etorriak, Foru Aldundira, ez da gure etxea, ez da nire etxea guztiona da, erakunde publikoa da eta eraikin publikoa, beraz nirea bezain da zuena eta aldertotik baintzat ongi etorriak zuen etxera. Nik gaurko hitzaldia emateko momentuan bukatuko nuke hitzaldia etorkizuna eraiki zerdan azalduz, baina nik uste dut lehenagotik behar duzuela pixka bat, background edo azpikaldeko edo oinarrizko informazio bat, hori behar bezala interpretatzeko. Bestela izango izateke zuentzako pixka bat astuna eta ulertzeko bastante zaila baita ere ez. Nik egingo sarrera txiki bat nire perfilaren inguruan, ikuste duzuen bezala ez, gauza asko agertzen dira nire kurrikulunean, baina gehientsunak daude lotuta nire kargura. Alegia, diputatu nagusia batek, dauzkan karguekin, dauzkan elkartetako parte hartzekin eta tokatzen zaio ardura asko dukitzea, eta gainera ardura oso anitzak. Eta beraz, interesa mantendu behar guztu gauza askotan. Arlo ekonomikoan, arlo zientifikoan, euskararen, kulturaren inguruan. Azkenean da pixka bat, erakunde publiko batek Gipuzkoan dauzkan ardura diferenteetan, interesa mantentzea arlo guztietan. Ondo bat orkit filosofo izatea, zati guk dakigu danataz eta ezertaz ez dakigu filosofok, ez daukago espezializaziorik, orduan pixka ikuspegi zabal hori arlo horretan eretzako ongi etorria izan da. Baina ni daukadan perfila, ni gazte zuen adinean, 15-16 urtekin ja izan itzan, gure alderdiko gazte erakundean sartu nintzen, beraz izan naiz militante politikoa oso txikitatik, oso gaztetatik, oso momentu konbulso batean gainera, gure garaian ni 75ean jaio nintzen, oraindik Franco bizi zela. Eta transizio garaia izan zen 1989 garai guzti horretan, orduan txea antolatu ziren hau bezalako erakundeak epoka moderno honetan. Beraz, nik zuen garaia bizi izan nuen konbulsio politiko izugarri batean. Franco bukatu zen, hasi zen transizioa, eta beraz erakunde guztiak martxan jarri ziren, eta gure herrian zegoen izugarrizko irakin politiko bat. Eta orduan garaia hartan, bastante normala zen, pertsona batek bere burua inplikatzea politikan. Jende asko egiten zuen. Zuen garaian ja askoz ere zailagoa da, eta politika ikuste duzu askoz ere urrutiago. Beraz, ni saiatuko naiz ikusten, adierazten zein da nire ikuspegi horren inguruan, ez dago zuen ganatu beharrik, ez dago konpartitu beharrik, baina nirea da, ez? Eta orduan nik niretzako politika da nire bizitzaren zentzua. Nik bizin naiz batipa politikarako. Eta edozein gauza ingo nuke politikaren kontekstuan. Edozein gauza esan edut, bizia eman ere bai. Hori dalako pixkat nire tradizioa eta nire ikuspegia, ez? Guk ikusten dugu, adibidez, 36ean, 1936ean, gerra bat izan zela gure herrian, eta jende askok bizia eman zuela gerra harretan gure herriaren alde, ez? Eta ikusten dugu garaiura jurasikoa, ez dela ez dugu, baina ze pardilloa ziren, ze kapulloa ziren hori iten zutenean, ez? Eta azkenean, idea batzuk barneratzea, eta sentitzea, eta zure bizitza hortara dedikatzea. Nik uste dut, zoriontsu izateko bidea hori dela.
Normalean gu daukagun zoriontzuizatzeko bidea da gure buruan pentsatzea, gure lanpostuan pentsatzea, gure diruan pentsatzea, gure familia partikularren pentsatzea. Eta nik uste dut hori ez dela, etorkizunean bizitza proiektu egoki bat egiteko modu bat, nire ikuspegia da. Orduan, nik nire familia daukat, nire inguruak badauzkat, baina batipat nire bizitzari zentzua ematen diona da nire herriaren aldeko lana. Hori da, pixkat, nire perfila. Hortik aurrera etortzen die karguak, baina hori da bigarren mailako badez. Orduan, garai hartan antolatu ziren erakunde hauek, eta oso eskematikoki esan da, gure herrian, erkidego autonomoan 3 maila instituzional daude. Igual gauza asko zuentzako ezaguna dira, baina pixkat freskatu ingo izkizuet. Lehenengoa da udaletxea zuentzako ezagunena da, udaletxeak dauzka eskuduntza batzuk, neurri handi batean kalearekin edo hiritarrekin kontaktu gehiena daukana, baina udaletxea erakunde parte bada. Horren gainean dago Foru Aldundia, eta Gipuzkoan balima daude 89 herri, haundi eta txiki, haundiek asko ez dute behar, baina txikiek tutela pixka behar duten, laguntza pixka behar duten, eta Foru Aldundiak hori egiten du neurri handi baten. Eta Gipuzkoako lurralde oreka hori mantentzen saiatzen da, eta gero bere kompetentzia, bere eskuduntza propioak ditu. Adibidez, gure aurrekontuaren erdia ematen dugu behar gehien duten pertsonei zaintza emateko. €100 balima dauzkagu, 50 dira pertsona nagusiei babesa emateko, zaharren egoitzetan, gero baita ere desgaitasuna duten pertsonak, elbarritasun bat daukatenak, gaixotasun mentala daukatenak. Azkenean pixka bat, gizarte honetako pertsona ahulenak eta gaizkien pasatzen ari direnei laguntzeko daukagu gure aurrekontuaren erdia. Pixkat ikusteko ez. Gero, asko ematen dugu baita ere errepidetan, ogasun propioa daukagu, beraz euskal erakundeek baita ere udalek ere kobratzen duten eta jasotzen diruaren rekaudazio nagusia Foru Aldundi honek egiten du. Eta horregatik dauka ogasun bat hortarako. Eta beste eskuduntza batzuk badauzka, ez? Elena esaten nuen asko, disiplina askotan egoten gerela, baina neurri handi batean ikustu dut hori dela pixka bat gure funtzio nagusia. Eta gero gure gainean dago Eusko Jaurlaritza, eta Eusko Jaurlaritzak badakizuen bezala dauzka eskuduntza nagusiak, osasuna, hezkuntza, ertzantza, horiek hartzen dute pixka bat ere partida nagusia diru kontuen ikuspegitik. Orduan, zer gertatzen da, azkenean gu daukagula sistema bat, non erakunde bakoitzak bere eskuduntza, bere kompetentzia dauzkan, eta 3 nibelen artean koordinatu ditzen gera, zerbitzu publiko egoki bat emateko. Hori izango litzateke pixkat gure eskema instituzionala. Horren zuez dute pixka bat erdibidean, erakunde honetan. Goian Jaurlaritza, behian udaletxea, eta Foru Aldundia dauzke bere kapazitateak. Eta segurun ez da, ez ezagunena, ez da oso erresa ulertzen zer dan Foru Aldundi bat. Baina hemen ikusiko duze, gero, ez balima txapa handi esartzen, laboretxe balima gero, eukiko dugu modua bisitatxo bat egiteko etxe honetan. Etxe hau, 19. mende bukaerakoa da, 125, 130 urte ditu etxe honek, eta garai hartan ere, oraindik ere Foru Aldundi bat zegoen, oso diferentea gaur egungotik, baina egia da, nire despatxora joaten gerean ikusiko dugu, nola dagoen tapiz bat, eta tapiz horretan agertzen da, data bat da 1391. Eta garai hartan, 1391an, osatu ziren batzar nagusiak, Gipuzkoako lehenengo parlamentua. Eta osatu zuten, Gipuzkoako herriek bat egin zuten, kriston enfrentamentu ez daukatelako Gipuzkoako jauntxoekin garai hartan. Garai hartan estruktura soziala horrela zan, zeuden alde batetik jauntxoak, ez dakit zur nungo zarete, baina ni, por ejemplo, ni adibidez Beasaingoa naiz, eta Beasainen, bakit gaina batu beste Beasain darra dala, hemengoa, eta Beasainen dago Igartzako jauregia, eta jauregi hortan jauntxo bat zegoen. Eta agintzen zuen bere inguruan. Eta aldiz zegoen oso kilometro gutxura segura bezalako herri bat, eta segura eta Beasaingo jauntxoaren artean kriston tensioa egoten zen. Orduan, enfrentamentu hortan, herri guztiak bildu ziren, eta sortu zituzten gure Gipuzkoako erakundeak. Sortu izan zen gaina Getariako elizan, 1391an. Da ikusiko duzu tapiz hortan nola agertzen den fetxa hori. Hor sortzen da, garai hartako legebiltzarra, sortzen dute baita ere ondoren gobernu bat, eta nina ez gobernu horren burua Gipuzkoan. Orduan, tradizio hori ez, pentsatzen bat urte, 600 urte pasa ondoren,
oraindik ere mantentzen ditugu gure nortasuna. Nik uste dut orduan gu gara euskaldunak, baina euskaldunak izateko modu berezi badaukagu Gipuzkoarrak, ez? Eta gero gainera Gipuzkoan daude bailarak, da bailara bakoitzean dago Gipuzkoa izateko modu diferente bat, eta bailara bakoitzean dago herri bat, eta herri bakoitzean dago Gipuzkoa izateko modu diferente bat. Nik esango nuke gero daudela beste herri Araba Samarrak, adibidez nire amaren herria Ataun, eta Ataunen daude auzoak, eta auzo bakoitza dauka bere modua, ez? Ataundar izateko, ez? Eta Gipuzkoa izateko, ez? Orduan, da lurralde oso anitza, eta nik pixka bat gerturatzen joateko zerban etorkizunarik ez pixkat laburpen txiki hori eginda. Lurralde txiki honek dauzka gauza batzuk oso onak, eta gero beste gauza batzuk ez direnak horren onak. Orduan, gure ahalegin nagusia da onak mantentzea, eta gero hain onak ez direnak zuzentzea, eta aldan neurrian aurrera etorkizunari begira horiek bideo honetik jartzea. Hori izango litzateke pixka bat etorkizuna eraiki zen helburu nagusia. Guk eguneroko lana egiten dugu, eta eguneroko lan horretan sortzen dira arazoak, eta arazoiak konpondu behar ditugu, eta zuek bizitzan edukiko duzen bezala egunerokotasun horrek askotan jartzen ditu arazoak etorkizuna begiratzeko eta esateko, eta hemendik aurrera zer egin behar dugu. Eta hori, danak egin behar daukagu, baina erakunde publiko batek egitea ezinbestekoa da. Guk dauzkagu errepideen arlo horretan izugarrizko problemak, edo hemen ezaguna den bezala, adibidez zaborren edo hondakinen kudeaketan kriston debatea dauzkagu lurraldean, eta horretan inguruan tematzen gara, eta horiek oztopatzen digute begiratzea etorkizunari begira zer egin behar dugun. Orduan, gu sortzen dugu etorkizuna eraikiz, ikusten dugulako gure gobernu honek kudeaketa ikuspeditik bastante bideratuta daukala dana, gehiengoa daukagu batzar nagusietan, eta horrek ematen dugu egonkortasuna gure kudeaketa txukun egiteko, egin genuen, enpresa industrialek egiten duten bezala, egin genuen, plan estrategiko bat legealdi hasieran, markatu genituen helburu batzuk, indikadore batzuk jarri genituen, eta neurtzen ari geran indikadorekin daukagun perspektiba da legealdi honetan gure konpromiso nagusiak gizartearen aurrean beteko ditugula. Eta hori oso ondo dago, baina ez da nahikoa. Kontua da, gu nahi dugula jakin eta ondo bideratu etorkizunari begira ze apustu egin behar ditugun lurralde bezala. Eta lehenago nion, arazo batzu dauzko, arazo latzak, adibidez, bat jartzen ari joa, binetzako kezkagarrienetako bat. Gu gera gizarte bat gero ez da zaharragoa, den gizarte bat. Adibidea jartzeagatik, Gipuzkoan, gaur egundik ikusita, 2026an edukiko ditugu 7.000 persona gehiago 80 urtetik gorakoak. Horrek esan nahi da, izan digula gizartea zartzen, eta lehenago esaten zen bezala, persona horiek zaintzeko konpromisoa eta bete behar kompetentziala edo obligazio legala foru aldundione dauka. Pertsona balien badago, bere etxean ezin duela egon, baina 80 urte dauzkelako, burua juntzaiolako edo desegetasun badaukelako, familian ezin dutelako behar bezala zaindu, persona horren ardura foru aldundiak hartzen du. Eta horretarako daude zaharren egoitza batzuk, eta zaintzen dugu modu duin batean persona hori. Eta hainbat kaso daude. Zuen edadeko persona batzuk, adibidez, familiarik ez daukatenak, o kanpotik etorri direnak, ez daukatenak inungo babesik gizarte honetan, foru aldundiak dauzka, 18 urte bete arte. Erduan, dauzkagu izugarrizko konpromisoak eta beharrak eta erronkak. Zartzen ari zaigun gizarte horren aurrean, zer egin behar dugu. Ez da nahikoa pentsatzea edo jakitzea zer gertatuko dan. Eta hor dago, etorkizuna ere ikizen klabeik importantenetako bat. Gure galdera nagusia da, zer egingo dugun urrengo 10 urtetan. Beraz, galdera ez da horren beste zer gertatuko dan urrengo 10 urtetan. Ez da gertatzea, jakitzea, ez da jakiunde ez. Izango betzateke gehiago, ekiunde ez, ekin, ez? Zer egin behar dugun urrengo 10 urtetan. Jakitzea, biztan da, ezinbestekoa da. Orduan, etorkizunari ikizte jartzen du prozesu bat hausnarketarako, baino baita ere ekintzarako. Eta nik uste doi klabe hori zuen jakitzea eta barneratzea importantea dela. Eta nahi filosofo bezala alegin bat egin beharra daukat. Hausnarketa, pentsamendua importantea da, baina ez da nahikoa, gero ekintza ere ezinbestekoa da. Eta orduan, guk erabiliko dugun tresna nagusia, urrengo urtetan izango da, esperientzi pilotoa. Klabe bat jartzen joa, edo adibidea jartzen joa. Hainbat eta hainbat daude, baina bat, zuentzako argigarri izan ditekena.
Hemen gehienak ikusten dut zer zaretela neskak. Neskak, zuek etorkizunari begira, ikasketak egin, eta lanpostu batera jutu balen bazarete, eta enplegu industrial batean, hor daukozue, bere momentu esaten zen, ez, kristalezko sabai bat. Ez? Normalean, dana ditugu teorian eskubide berdinak, baina gero, enpresen zuzendaritza gehienetan, gizonezkoa dira nagusi. Hor dago fenomeno bat, diskriminazio benetazko bat, Gipuzkoako enpresa industrialetan. Eta ez dugu ahaztu behar, gu gera da neurri handi batean industrialak. Gipuzkoa industriala da. Beraz, gure enpresa industrialak diskriminatzen balen zatuzte emakumeak, arazo latza daukagu, ze azkenean daukagu estruktura injusto bat, diskriminatzaile bat, gure arimaren edo gure izaren erdi-erdian. Orduan kontua da, eta hori gainera, azkeneko urtetan, okerragora joan da. Zuzendaritza mailetan Gipuzkoan, emakumeak beruntz joan dira, goruntz joan beharrean. Horren zatezu, arrazo hori nola egin behar dio gaurre. Ez bakarrik hitz politiekin, ez bakarrik esan ez aizu hemen manifestazio bat egingo dugu eta reibindikatuko dugu eskubidea. Reibindikazio ondo dago, baina galdera da zer egin behar dugu hori aldatzeko. Eta orduan, guk erabiltzen dugun tresna da esperientzi pilotuarena. Eta egin duguna da, 20 bat enpresa hartu lurraldean, eta horietatik bakoitzean jarri berdintasun esperientziak. Eta konziliazio esperientziak. Eta goendala hilabete batzuk egin genuen, hemen Donostian egin genuen kongresu bat, Foru Aldundiak antolatua berdintasunaren inguruan, eta etorri zen emakume bat, eroskiko arduradun importantenetako bat, eta bere esaldi izan zen, konziliazio oso ondo dago, baina Gipuzkoan konziliatzen dute emakumeek bakarrik. Alegia, bikote bat, biak lanean balin badaude, lanpostuan baja bat eskatzen balin baduzu edo etenaldi bat konziliatzeko, familia izan duzuelako, umeak izan duzuelako, normalean eten hori eskatzen duena emakumea da. Eta eroskin hori problema bazan, ze oso emakume indartsu eta importante organizazioan etxera joaten ziren tarte bateako, gizonak ere eskubide berdina edukita, baina beti konziliatzen du emakumeak. Orduan, problema guzti hori aurre egiteko, esperientzi pilotua jartzen ari enpresetan, ez bakarrik konziliazioa gozatzeko, baizik baita ere erantzunkidetasuna. Guain, gerozta modan dagoen, eta gerozta gehiago entzengo duzen konzeptu bat. Erantzunkidetasuna da, konziliazio hori, erantzunkizun hori, bikoteak maila berdinean hartzea. Eta etxeko ardurak, gizonezkoak eta emakumeak, maila berdinean hartzea. Eta pixkanaka, azkenean, berdintasun dinamika bat martxan jartzea, gure gizarteko estatu guztietan, eta horretarako transformazio oso handia beharko dugu. Ze dakizuen bezala adibidez, ordutegi jakin badaukagu gure gizartean, eta horrez zaildu ditu dugu konziliazioa. Europan, jendea oheratzen balin bada, 10-11 aldea, gu 12 aldea oheratzen gara, gure familietan, zuek igualez, gazte xamarra zarete, baina normalean, ordu pare bateko atzerapena dago, horrek esan edo, berandu esnatzen da jaikitzen gerala, eta horrek esan edo, aldatu barra gaukagura goiti bera gure gizartea, justu, konziliazio erantzunkeitasun hori martxan jartzeko. Beraz, nioan bezala, teoria ondo dago, transformazio ondo dago, baina gero inbarra dukuzu ekintza. Eta ekintza horrek eraman bazaitu transformazio efektibo batera. Edoan, guk nahi duguna da, etorkizun eraikizenekin, programa batzu martxan jarri, guk gizarte bezala dauzkagun arazo eta erronka nagusienetan, esperientzi pilotoen bidez transformatzeko gure gizartea. Hori da, etorkizun eraikiz izkatola labur-labur aipatuta. Eta nola egiten dugu hori? Etorkizun eraikizek egiten duena da, bi hanka nagusi ditu, bata da hausnarketarako, orduan egiten duena da, sortu Gipuzkoako gizarte antolatuarekin, eta Gipuzkoak oso gizarte antolatu potentea dauka. Guke normalean Gipuzkoarra daukagu antolatzeko joera bat, eta maila guztietan. Euskararekin sensibilitatea daukagula, ez dugu gure lana bakarrik egiten, baizik joten gara taldean lan egiten. Elkarteak sortzen ditugu, eta elkarte horiek eurekera antolatu egiten dira, eta horrek ematen diona da lan horri izugarrizko eraginkortasuna. Normalean, konpromiso individuala ondo dagolako, baina antolatzen balemazea, helburua lortzeko askoz ere eraginkorragoa zera. Eta Gipuzkoa, arlo kulturalean, euskararen inguruan, arlo sozialean, arlo ekonomikoan, maila guztietan, kirol arloan, oso gizarte estrukturatua da. Orduan guk esaten duguna da, estruktura horietako jendearekin nahi duguna da,
elkartu eta hausnarketa elkarrekin egin. Beraz, egiten duguna da, harreman bat gizartearekin konpartitxua. Nik ez dut esaten diputatu nagusia naizelako eta hauteskundea bere momentuan irazi nituelako, ez dut agintzen zer egin behar dugun. Baizik partekatzen dut nire hausnarketa gizartearekin, gizarteko ordezkariekin, eta elkarrekin erabakitzen dugu zer egin behar dugun hurrengo 10 urtetan. Eta gainera zeintzuk izango diren esperientzi pilotoak. Hori da lehenengo tresna. Eta bigarren tresna izango litzateke, hori martxan jartzeko tresna gune bat izena duena Gipuzkoa Lab, laboratorio antzeko bat, eta laboratorio horrek jartzen ditu martxan esperientzi pilotoak. Labur-labura aipatzea harren, da ez dakizan bademora nihon, izketan, esango dela luzatzen nahi bale maniz, Ze errepaso bat egingo dut zeintzuk izan diren martxan jarri ditugun lehenengo proiektu nagusiak. Bata aipatu da berdintasunaren ingurukoa. Bigarrengoa guretzako oso importantea dena da, guk uste dugu, Gipuzkoak, lehen esan dut, gu gara lurralde industriala. Eta industria horre dauzka erronka oso garrantzitsuak eta baita ere zailtasun batzuk. Bata da adibidez, enpresak txikia dauzkagula, tamainaz txikia dauzkagu, Bizkaian edo Araban edo Nafarroan, iparraldean ja industria gutxiago dago, baina enpresa handiagoa dira, eta gure txikitasun horrek zaildu egiten ditu enpresa horien biziranpena eta prozesu guztiak, ez? Orduan, kontekstu hortan, etortzen dira, krisian dagoenen enpresa, etortzen da kanpotik enpresa bat edo multinazional bat, eta erosi egiten du enpresa hori. Jarriko izuet kasu bat, eta da Zumarragako kasua. Bere momentuan, industria bat zegoen, altzairutegi bat zegoen Zumarragan, bertatik sortutakoa, bertako enpresarioek sortutakoa, eta krisi momentu batean, etortzen dira munduko multinazional importantena, eta erosi egiten digute hori. Eta esatutu jo ez ondo, ez? Diru iraziko dugu horrekin, bai. Krisiak jarraitzen du, eta denbora batean multinazionalak erabakitzen du, iztea lantegi hori. Eta ia 200 familia kalean gelditzen dira. Eta hori da, guk galdu dugulako almena, erabakitzeko almena, kanpoan hartu dutelako erabaki hori. Eta hemengo enpresario batek hartu beharrean, Londresen dagoen hindu batek hartu duelako erabaki hori. Eta nik gehiago gogoan daukat hindu horrekin hitz egin duela, ez, kontestu hartan. Baina, egia esan, kanpoan hartutako erabaki batek arrisku izugarria dauzka gure enpresentzako. Eta horregatik, guk jarriko dugun martxan estrategia bat, langileek parte hartzeko enpresetan. Eta orduan, Gipuzkoan hainbat eta hainbat industrietan langileak dira enpresaren jabe. Adibidez, kooperatibak. Gipuzkoan daukagu, esaten da, ez, eta nik uste dut hori oso politia dela guretzako, daukagu kooperatibismoaren barruan, kooperatibismo industrialaren inguruan, esperientzi potentena mundukoa. Eta hori da Mondragon taldea. Eta Mondragon taldean, kooperatibetan, langileak dira enpresaren jabe. Hora ez dauko ginen bildurrik, langile horiek enpresa hori salduko dutenik, edo beste nunbait eramango dutenik, edo itxiko dutenik. Orduan, langileek parte hartzea enpresan guretzako estrategikoa da. Eta hor ere jarriko ditugu 40 bat esperientzi piloto enpresetan langileen parte hartze hori bultzatzeko. Hori izango litzateke pixka bat, enfoke bat, ez? Jartzen dugu martxan horrelako esperientzi pilotoen sare bat, lurraldean, eta nahi duguna da, arrakasta bali daukate, gero sistema osora edatzea. Horregatik da importantea esperientzi pilotoa. Esperientzi pilotoak, nik uste zientziatik eta pixka hartzen duela, ez? Da, zientziak erabiltzen du, ensaioa, errorea, ez? Estrategia hori erabiltzen du, pixka dauzkan, pentsamentuak eta dauzkan hipotesiak konfirmatzeko. Eta, beraz, ezinbestekoa da zientzian, testatzea eta esperimentazioa. Ez justu, zu eskuzun ideia horiek behar den bezala konfirmatzeko. Hemen ere berdin da, guk jarriko ditugu martxan esperientzi batzuk aterako dira ondo, beste batzuk gaizki, baina ondo aterako direnak, eta seguruna aterako direla asko, horiek eratuko ditugu sistema osora. Aldiz, beste tipo bateko enfoke bat ematen diogu bat arlo industria hori. Guk Europa osoak, eta Europako batasunak kezka handia dauka gure enpresen etorkizunaren inguruan. Eta esaten duena da, gure estrategia nagusia izan behar da, espezializatzea. Osea, enpresa batek ez du danetik egin behar, baizik ona den arlo horretan, hortan sartu behar da, hortan ikertu egin behar du, eta hortan sakondu egin behar du. Eta bere produktuak izan behar dira,
esan dezagun, estelenteak edo punta-puntakoak. Eta horrela lortuko dugu, benetan lehiakorrak izatea, orduan lortuko dugu saltzea, enpresak produktu horiek saltzea, eta beraz, enpresak bizirautea. Hori itezalin badugu, pixkanaka lehiakortasuna galduko dugu, eta enpresak itxi egingo dira. Hori da Europaren hausnarketa. Beraz, esaten duena da, espezializatu daitezte. Eta orduan, erabiltzen den esaldia da, espezializazio inteligentea. Beraz, zu ona zaren arloetan, espezializatu, hortan sakondu, eta horrekin lortuko duzu bizirautea. Gu Gipuzkoan, eta Euskal Herri Erkidego Autonomoan, 3 arlo nagusietan uste dugu espezializatu barra daukagula. Eta gero jarriko ditugu ejemplo batzu, bestela txapa izango da infumalea zuentzako. Baina nik uste dut, konzeptu hori importantea dela. Ze 3 arloetan gera honak Euskaldunak Erkidego Autonomoan batipat. Lehenengo arloa izango litzateke fabrikazioa aurreratuan. Gu gera, adibidez, autoen, kotxeen piezak egiten oso onak, munduko honenetakoak. Guk ez ditugu autoak guk egiten, marka nagusia daude Frantzian o Alemanian. Haientzako egiten ditugu pieza guk, baina gure lurraldeko, Gipuzkoako, batipa Barnekaldeko, Goierriko eta Debagoiena eta Bailara industrialetako tailer askok egituzte piezak, gero autoak egiteko erabiltzen direnak. Eta egiten dugu oso ondo. Hortan gera honak. Zer gertatzen da, prozesu horretan, sortzen ari direla arazo batzuk. Eta azkenekoa, zuek oso ezaguna edukiko duzuena, eta bestela azalduko dizuet, da gozat izan duena WannaCry. Ez dakite WannaCry entzutzen duten zer dan, da ziberatake da mundu guztien gertatu dena, aldi berean, eta gelditu ditu ospitaleak, gelditu ditu lantokiak, eta hori egiten dute, ez dakit, Rusiako o Txinako leku jakin batetik. Eta lortzen dute, enpresa bat gelditzea, enpresa baten estruktura, produktiboa, geroz eta informatizatu dagoelako. Internet sartzen da, pieza guztietara, eta orduan, zuk lortzen balen baduzu, virus baten eskutik edo beste prozedimentu baten eskutik, sartzea lantegi horretara, eitzezu gelditu. Orduan, horrelako gauzak, bihurtu dira guretzako kritikoak. Eta horregatik nahi du jarri, ziberseguriaren inguruan zentro bat Gipuzkoan ikerketa hori egiteko. Beraz, ja ez dira esperientzi pilotoak Gipuzko osoan zehar, baizik dira zentroak. Zentro bat hori behar den bezala sakontzeko. Fabrikazio aurreratuan. Bigarrengoa izango litzateke energia eta elektromobilitatea, eta beste ejemplo bat jarriko dut. Berriro ere, barkatu gidazu, Goierretara izan da ez, baina Goierreko beste ejemplo bat jarrikoet. Guk, daukagu lantegi bat izena duena Irizar Goierrin, eta Tolosa aldean, adunan, oraintxe egiten ari da fabrika bat 500 pertsona lana emango diena. Eta fabrika horre lantegi horrekin ditu bakarrik, soilik, autobus elektrikoak. Eta saiatuko da saltzen hori enpresako hiriburu guztietan eta mundu guztian zehar. Eta hortara bakarrik dedikatuko da lantegi hori. Hortan ona gera. Beraz, nahi dugu espezializatu arlo horretan. Uste dugulako gure ekonomiaren parte oso importantea izango dela justu hori. Eta gainera ikusita, naturaren errespetuaren ikuspegitik, edo CO2 emisioen ikuspegitik eta mobilidade elektrikoa, auto elektrikoak, autobus elektrikoak eta ibilgailu elektrikoak direla etorkizuna. Ez dutelako emititzen CO2-rik ez. Hola esaten da euskeraz ez, ez? CO2 esaten da ez? CO2, bale. Esken letratako naiz eta nik holako terminoak ez. Hori izan bigarren adibidea, eta hirugarrengoa izango litzateke osasuna eta zahartze prozesua lehenago aipatu dudana, eta egiteko asmoa daukagu baita ere zentro bat Pasaian, horri heltzeko behar den bezala. Uste dugulako horrek behar duela ikerketa eta behar duela baita ere produktu eta enpresa berria sortzea. 3 arlo horietan egingo dugu espezializazioa eta apostua. Eta hori egingo dugu etorkizuna irekitzen eskutik. Eta bi aipamen txiki bukatzeko. Gero nahi batzu galderaik egin edo zbaitak izan baden borani joan barkatu gehiazu, baina. Bueno, pare bat, nik jarri ditut industria ikuspegitik dozkogun 3 erronka nagusiak, fabrikazioa aurreratua, energia eta osasuna. Hortaz aparte, Gipuzkoan beste 2 zentro uste ditugu oso importantea direla. Bata izango litzateke elikadura eta gastronomiaren inguruan, hor daukagu fakultate bat munduko bakarrenetakoa Basque Culinary Center hemen Donostian dagoena, hori Gipuzkoan martxan jarri genuen, eta uste dugu zentro hori aprobetxatu behar dela, arlo horretan
gastronomia eta elikaduraren inguruan baita ere espezializatzeko, eta hor ekonomia sortzeko eta ezagutza sortzeko. Eta bigarren atal bat, danak ezagutuko duzue Tabakalera eraikina, ez dakit danak ezagutzen duzuen, Donostian egongo zineten, ez da lemazat egon, pentsatxezte lehen balen, zatio oso ondo dago. Eraikin hori, guk nahi duguna da baliatzea bi arlo aurrera ateratzeko. Lehenengo izango litzateke, ikusentzunezkoak, edukiak zuek zuen mugikorretan eta iPadetan eta konsumitzen zuen eduki horiek sortzeko fabrika bat, lantegi bat sortu egin nahi dugu. Zergatik? Normalean guk gailu hauetan konsumitzen ditugun eduki gehienak ez direlako bertan sortuak. Zuek adibidez, YouTubeen konsumitzen izadeten eduki guztierotik aztertu ezazue zenbat sortua diren Euskal Herrian. Eta kontuatuko ezate oso gutxi direla. Orduan, konsumitzik ezue euskeraz ez beste hizkuntza batzutan, inglesez batzuk eta gehiena gazteleraz, eta hartze dituzuen balioak ez dira gureak, eta hartze dituzuen konteniduak ez dira hemen sortutakoak gure kulturatik. Guk uste dugu hori, arlo hori oso importantea dela, eta horrekin batera, kultura sortzaileak esaten dena ez, diseinua, arlo guzti horiek gu nahi dugu Tabakaleran indartu. Orduan, ikuste duzuen bezala, hemendik aurrera daukagu, ambizioz jokatzeko asmoa, esperimentatzeko gauza konkretuak, zentro konkretuak indartzeko asmoa, eta etorkizun eraikiz hori izango litzateke pixka bat, ez hori aurrera ateratzeko tresna nagusia. Eta pixkat, barkatu ez txapa, baina... Eta niz, saituko nuke izketa, baina ez dakit zerbait gaitzu zaizuen zalantzaren bat edola, Ni kostatzen zait galditzea, ja baina saiazko, ez? Venga, bakarren bat gara, traditzen den. Hori ere ikasi beharra dauko, normalean Gipuzkoarrak ez dugu galdetzen. Edozein ekitaldi gertatzen denean, injurez da osartzen da. Baina bat asortzen balen bat, danak elkarri gaizki behia hasten zedate. Ze kante ematen ari da, ez? Baina nik uste ikasi beharra dauko, hori, publikoan hitz egiten, ni zuen edaden enitzen atreditzen, osea, ni oso timidoan itzen, baina denborarekin ikasaitu dituzu gauzak, ez? Zer remedio. Baina nik uste esportzu hori egiten hasi beharra dauko zuela. Pixka bat zuen dituzuen kezkak, galderak, esfortzu pixkat egin, eta zuen burua pixkat behartu. Igual ez gaur ez, baina hemendik aurrera, behartu zuen burua, zati oso ontotorriko zaizue publikoan hitz egiten. Bai? Eta gero bain daukagu bideo bat, nik uste dela bideoa guk erabiltzen duguna, Gipuzkoa zer den adierazteko. Eta orduan, egin duguna da, kanpotik etorritako imigrante edo bertan dauden kanpoko Gipuzkoar batzun testimonioa ematen dugu. Orduan, bideo horren bidez, adierazten nahi dugu edozeini munduan zer den Gipuzkoa. Eta esate dute, kanpoko batzuk. Orduan, nik uste politia dela eta ikusiko dugu. I came to Gipuzkoa in 2009, and I've been living here ever since. It's the Jarraian ziurtagirien banaketa izango da. Ikastetxeak alfabetikoki aipatuko ditugu, eta ikastetxe bakoitzeko ikasleak ere alfabetikoki esango ditugu izenak, beraz, jakin dezazuen ikastetxe bat aipatzerakoan, zeintzuk etorri beharko duzuen jarraian ona. Esan bezala, ziurtagiriak aldun nagusiak, Markel Olanok emango ditu, eta berarekin batera Jesus Ugalde, lehendakaria, Jakiundeko lehendakaria, eta Josu Zabala, Mondragon Unibertsitateko errektorea, eta Arrasateko zikloko koordinatzailea, bertan izan bazarete, berak aurkezten ditu hango hitzaldiak. Beraz, 3 egongo dira, eta Aldu Nagusi jaunak emango dizue ziurtagiria. Beraz, hasiko gara, Antigua Luberritik.
Gero ikasle bakoitzak jasotzerakoan ziurtagiria argazkia izango duzue, beraiekin, beraz, esku eman bakoitzari, eta gero gelditzen zarete hor erdian lasai, argazkia ondo ateratzeko. Bai? Beno, beraz, Antigua Luberritik hasiko gara, bi ikasle, Maite Errasti lehenik. Ana Isabel Urdanpileta. Ondoren, Arrasateko Institututik, Idoia Zurmendi. Asier Etxeberria. Lorea Oliden. Egape ikastolatik, Urnietatik, Nagore Alonso. Jon del Río Sagasti Berri. Oiartzungo Haurtzaro ikastolatik, Ziara Etxeberria. Garoa Felipe. Leire Intxauspe. Erik Iraola. Hernaniko Institututik, Luna Ortiz. Tolosako Irukide Eskolapiak ikastolatik, Ane Antxustegietxarte. Juan Jose Aroztegi. Leire Estanga. Irati Marín. Irati Mendinueta. Laura Rudel. Mayi Sánchez. Mikel Zorarrain.
eta Andrea Vilchez. Andoengo Leizaran Institututik David Alvarez. Itxaso Baptista. Agustina Emilce González. Riad Muafak. Daniel Pérez Gordo. Irene Salsamendi. Pasai Alezo Liceotik Paulo Arrieta. Aitor Royarbide. Aratz Sarasua. Beasengo Lasalle San Josetik Nora Acosta. Ander González. Marta Rodríguez. Eta Jone Sukia. Donostiako San Patrizio ikastetxetik Alain Arana. Eta Maider Artola Sesma. Santo Tomas ikastolatik Sara Azkarate. Urretxu Zumarraga Institutotik Joanes Asegin Olaza. Sara Gabilondo. María Irizar. Miren Izagirre.
Ane Larrea. Uxue Lucena. Irati Mendia. Igone Pildain. Amalu Ruzkudun. Donostiako Usandizaga Institututik, Amaia Hernández. Eta Inés Manzanedo. Eta amaitzeko, Ibarratik, Uzturpe ikastolatik, Lierni Arozena. Eguzki Etxarte. Jokin Gurrutxaga. Eta amaitzeko Enara Oianluze. Eta horrelaxe amaitu dugu ziurtagiri banaketa, eta orain aldu nagusiak etxe erakutsiko dugu, ezta? Azgazkia leno, bale, ondo da. Txoin, igual bisita hasi aurretik esango dizu pixka zein egitura, ez egin dugu argazkia lasai, Bueno, a ber, honek izan du trono gela, eta hemen egiten ditugu ekitaldi nagusiak. Adibidez, urtean behin persona batik, Gipuzkoar bati ematen dugu urrezko domina. Eta hori da, kriston erakunde, kriston ekitaldi solemnea, ez? Dantzarikin, musikakin, ez? Danak hemen oten gara oso elegante gantzita. Eta hori, hau da, beraz, omenaldiak eta ekitaldi nagusiak egiteko espazioa hau da. Orduan, oain jongo dela eskilera batzuta, eskilera betotik sarrera nagusia hemen dira, ez? Hemen azpitik iotzen zera honea gora, eskileratan da hemen egiten dugu ekitaldia. Hori da pixka bat, protokoloko gune importanteena. Gero jongo dela azaltzen, ze beste txoko dauzkan etxe honek, baina jakintzazue trono gela hau dela, eta hau dela pixka bat gure ekitaldi nagusiak egiteko lekua. Eta gero, bueno, jongo dela gozak ikusten. Venga, gozen.